Espainiako gobernuak oniritzi eman die Jose Iribas Nafarroko Hezkuntza Kontseilariaren proposamenei. Jorge Fernández Díaz Barne ministroak jakinarazi du eskoletan gorrotoa sustatzearen aurka jardungo duela gobernuak. Zehaztu du eta eta bere tentakuluak ikasgeletan barneratzea saiesteko neurriak aztertzeari ekin diotela. Geroa baiko diputatu Usuebarkosen galderari erantzunez hitze egin du horretaz Barne ministroak. Diazek ez du alboratu lege aldatzea eta terroristak ezkuntzan infiltra ez daitezen alaxe izan du beharrezko neurriak hartzeko presta gertu da. Gainera, maisu maistrak zelatatu izan aukatu du eta aderazi du ez dela ikerketarik egin eredu jakin baten inguruan. Nabarmendu du eta gizartearen edozein esfarutan ez barneratzea duela helburu txostenak eta ez irakasleak ikertzea.